Kaixo, gaur asteartea da, irailaren 27, ongi etorriak magazinera, gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Iñaki Pena, zuzendari eta medikuarekin egonen gara, 2020an atera zuen pelikula horren inguruan solastea, Mendian hil, hirian hil, pelikula horren inguruan, hain zuzen ere, BBK Mendi Film Festival 2020ko saria irabazi zuena, eta gaur egun hauetan Obanon egonen dira pelikula horrekin, eta horretaz eta doluaz, bertaz, solasean egonen gara Iñakirekin, aski elkarrizketa interesgarri batean, eta ondotik Paul Bilbao, Euskalgintzaren Kontseiluko eledunarekin egonen gara merezimenduen dekretuaren inguruan solasean. Baina az gaitezen, beti bezala, edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1908ko irailaren 27an Albert Einsteinek Does the inertia of a body depend upon its energy content? Argitaratu zuen. Bertan, lehen aldiz, E berdin mc laukira agertu zen. Eta 1929an Varsovia, setioaren eraginez, errenditu beharrean izan zen eta alemaniarrek 160.000 lagun hartu zituzten preso. 1964an Warren batzordeak John F. Kennedyren aurkako atentatuari buruzko informea aurkeztu zuten. Horren arabera, Dallaseko atentatuan errudun bakarra Lee Harvey Oswald izan zen. Azkenik 1978ko irailaren 27an etako kide ziren John Paredes txiki eta Angel Otaegi gipuzkoarrak eta Frapeko 3, Baena, Sánchez Bravo eta García Sanz, exekutatu zituzten. Frankismoan eman zen azkeneko heriotz zigorra izan zen. Ea zer dagoen aste honetako agendan. Asteartean gaur, dantza, margoketa eta musika tailerra, Euskaldunon biltokian Txandrean, Bortzetan. Eta Josemiel Bidadorren inguruko irakurketa tailerra Nafarra Ateneoan 7:30. Bihar asteazkenean, Euskararen inguruko egoera eta aukera berrien mintegia, Euskarazko ahozko jarduna Nafarroako gaztetxoen artean, 9:00 aurrera. Eta hortzegunean, baita ere dantza margoketa musika tailerra Euskaldunon biltokian Txantrean Bortzetan. Hortziralean, azkenik, Non gogoa liburu aurkezpena Katakraken 7:00. Horretaz gain, Altsasu La Dramatika errante antzerkia Atarrabiako kulturetxean 7:30. 8:00 Zibibox Kondestableen berriro ere Non gogoa liburuaren aurkezpena izanen da. Eta azkenik, Euskabaret ibiltaria 9:00 geltokin. Ea zer dagoen egunkarien azaletan gaurko astearte honetan. Diario de Noticiasen azalean, ultraeskuinaren garaipenak Europar Batasunaren hauskortasuna areagotzen du. Fratelli d'Italia, Liga eta Forzako taldeek osatutako aliantzak gehiengo osoa izango du diputatuen ganberan eta senatuan. Giorgia Meloni izango da lehen ministro kargua beteko duen lehen emakumea. Europar Batasunak kezkaz begiratzen dio gobernu berriari. Argazkian, adineko emakume batek injekzio bat jartzen du eta titularrean, COVID-aren aurkako 4. dosia egoitzetan. 8.500 txerto jarri dituzte aste honetan. Albiste gehiagotan, Volkswagen Nafarra auto osatu gabeak berreskuratzen hasi da. Navarra Sumak blokeatu zituen Volkswageneko langileen aldeko adierazpen instituzionala sinatu du azkenean. Horretaz gain, Adanok eskatzen du bere voluntarioek umeekin joan ahal izatea osasun zentroetara. Eta gobernuak 3%ko kenkaria, 32.000 eurotik gorako errentetara zabaldu ahal izango du. Diario de Navarran lerroburu nagusian, kezka Nafarroan osasungintzak eta azpiegiturek okerrera egin dutelako. Horrela adierazten dute elkarteak galdetutako 200 profesionalek. Argazkian berriz, Labaguadako egoiliar batek 4. dosia jaso du. Egoitzak 4. dosiarekin irakur daiteke lerroburuan. Hasi da berriro COVID-aren aurkako txertaketa Nafarroan. Albiste gehiagotan, alderdiek Volkswagen Nafarroari laguntzeko testu bat onartu dute. Legebiltzarrak aho batez onartu zuen enpresa batzordeak proposatutako adierazpena. Eta baita ere, Meloni bere hitzaldi gogorrenetik urruntzen da bere garaipenaren ondoren.
Gara egunkarian gizon batek sora luzeko emaztea hil zuen talka baten ondorioz. Espainiako gobernuak Valentzian duen ordezkaritzak hilketa matxista bat baieztatu zuen atzo Benidormen. Gizon bat hil zen gero kamioi batekin talka eginda eta 78 urteko sora luzeko emaztea hil zuen. Bertze berri batean, nor da Giorgia Meloni? Meloni izango da igandeko emaitzak ikusita Italiako lehen ministro berria. Galde daiteke norde mugimendu postfaxistan 15 urte zituenetik dabilen politika karrankari hau. Albiste gehiago, Kubak familien kode berria onartu du erreferendumean. Eta tori exekutiboaren zerga murrizketek libra esterlina ondoratzen dute. Berria egunkarian sora luzeko emakume bat hil dute eta haren senarra ikertzen ari dira. Senarra autoistripuan hiltzela jakinaraztera joan zitzaizkion Benidormeko bere etxera eta poliziek hilda aurkitu zuten, indarkeria zantzuekin. Ikertzen ari dira senarra bere buruaz beste egin ote zuen. Argazkian, Giorgia Meloni eskuin muturreko kandidatua eta izenburuan eskuin muturra Italiako gobernura. Giorgia Melonik irabazi ditu Italiako bozak, Fratelli d'Italiak, Salviniren Ligak eta Berlusconiren Forza d'Italiak osatutako aliantzek botoen 154 eskuratu dute. Berri gehiagotan, gutun bat ahanzturatik, Natalia Ginzburg idazlearen gutun bat argitaratu zuen azalean Corriere della Sera egunkariak, frankismoko azken 5 fusilatuekin elkartasunean. Josu Zabaletak eskuratu du. Berri gehiago, adingabei abusoak egin izana aitortuta zigorrak arintzea lortu dute Sansoeta auziko 4 akusatuk. Eta administrazioa 15 urtean euskalduntzea jarri dute epe muga kontseiluak, elak eta labek. Azkenik, Kolombia eta Venezuela arteko muga ireki dute. Eta Euskal Herria irratian, gutxienez, 38.000 nafarrek pobrezia energetikoan egingo diote aurre neguari. Pandemiaren ondorioz, 20.000 pertsona gehiago daude pobrezian edo gizarte bazterketaren arriskuan Nafarroa garaian. Eta LGTBI plus kolektiboaren behar izanei buruzko hausnarketarako jardunaldia antolatu dute. Azkenik, Erdiz Bizirik plataformak manifestaziora deitu du urriaren 12an Elizondon. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea euria egingo du iparraldean eta hegoaldean hodeiak eta ostarteak izango dira. Haizeak mendebal edo ipar-mendebaldetik joko du, tarteka zakar, hotz sentsazioa areagotuz. Temperatura maksimoa gaur ere 16-19 graduren bueltan geratuko dira. Zerua lainotuta egongo da, eta kantauri isurialdean eta noizbehinka zaparradak botako ditu han eta hemen. Hegoaldean ordea, euria egiteko probabilitatea txikia izango da, eta hodeitza arinagoa. Eta bihar, asteazkenean giro bustiak jarraipena izango du iparraldean, kantauri isurialdean zaparradak botako ditu, bereziki kostaldean eta iparrekialdean. Hegoaldean ordea ziurrenik ateri eutxiko dio eta hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira. Mendebal osagaiko haizeak zakar joko du, batez ere kostaldean, bertan giro nahiko kaskarra utziz. Temperatura maksimoak 18-21 gradu artean kokatuko dira. Hemen Xaloko gure lankidea den Iñaki Atxak, bere garaian irabazi zuen dokumental batekin, han Bizkaiko Euskal Mendi Film Festivala, baina ez da bakarra. Eta 2020an, hain zuzen ere, Iñaki Penak irabazi zuen, zuzendaritza horretan, Mendian hil, hirian hil, dokumental, film horrekin, eta hain zuzen ere orain, hortziraloetan, Obanosen egonen dira, pelikula hori aurkezten, eta zortea izan dugu gaurkoan ere berarekin hizketatxo bat egiteko pelikula horren kontu, eta hementsen dugu Iñaki Atxaldeon. Kaixo, esker etortzeagatik. Bueno, erran dugu pelikula hau, ez? Mendian hil, hirian hil, hasiko naiz,
nolabait ere izenburuarekin bera, ez? Izenburu deigarria da, ez? Edozein kasutan, ez egin da? Nondik etortzen da izenburua? Izenburua zuzena da, eta azkenean dator, hain zuzen ere, zainketa paliatiboetako kongresu batetik. Gasteizen egin gendu, 2018an, eta okurritu zitzaigun egitea kongresu baino lehen, ekitaldi batzuk kaleko jendeari begira. Gasteiztarrei begira, orokorrean, eta normalean profesionalak izango ez zirenak eta kongresura etorriko ez zirenak. Eta pixka bat, zineforuma eta antzerkia eta hitzaldiak antolatzea heriotzan inguruan, doluan inguruan eta horrela, ez? Eta okurritu zitzaidan, beti zer aportatu dezakegun Euskal Herritik, ez? Gai honen inguruan, eta okurritu zitzaidan mendia hor dagola, oso presente dugula, eta gainera, bada osala horre historio batzuk, ez? Oso nahiko potentiak, Iñaki Otxoa Olzan esate baterako. Eta okurritu zitzaidan, Jorge Nagore kazetariakin, egitea olako elkarrizketa bat. Pixka bat mundua alderantziz, ez? Mediku batek, kazetari bateri elkarrizketa bat egiten honen inguruan, eta kontatzen zer izan zen Iñaki Otxoa de Olzana, eta gero mendian hil, eta gero Jorgeri irakurritan nizkion testu batzuk, bere ama hil zanean, eta orokorrean Jorge oso ona da. Olako badago genero bat kazetaritzan, pertsona bat hiltzen denean, olako testuak egiteko, eta Jorge maixua da. Orduan, ekion elkarrizketa hori, eta gero izan zen, piztu zitzaidan bonbila nolabait, puzzle bat egiteko, beste pertsona batzukin osatuta, ez? Gero etorri zirean Felipe Uriarte edo Juanjo San Sebastian, Andoen Ormazabal, mendiko mundutik eta gero hiriko mundutik nire lankide batzuk direnak, doluan adituak eta gero bestelako testigantza batzuk. Iñaki, mendian hil, hirian hil, nolabait ere hor fondoan dagoen ideia da, mendieko heriotza batek hirian ere ekartzen duela heriotza bat, edo alderantziz, mendiko heriotzak eta hiriko heriotzak nolabait ere ezberdinak direla eta pixkat horren erretratu bat. Bai, hori da. Pixka bat, kontuan hartzeko, mendizale gehienok ez garela hilgo hor goian, mendizan. Normalian, bizitzak igual beste gauza batzuk ekartzen dizkigutela, ez? Eta beste gauza horiek dira lanian jorratzen ditudanak, ez? Eta orduan bapur bat uztartzea, eta mendizaleak alde batetik eta mendizalen familiak beste alde batetik, ez? Zelan bizi dituzten mendizalek, gurasoen eta bestelako zeniden edo bestelako lagunen heriotzak, eta nola ikusten dute etorkizuna, nola gustatuko litzaieken mendizalei amaiera izatea, nola pentsatu duten, eta gero azpian dago esaldi hori, ez? Gertatzen denean nolako istripu bat, pertsona hori hildala bere gustoko lekuan eta bere gustuko gauzak egiten, ez? Eta esate baterako Felipe horretan nahiko kritikoa da. Eta hor plazaratzen dugu eztabaida txiki moduko bat, bakoitzak zer pentsatzen dagoenakin, ez? Eta nik neuk egin dodan hausnarketan, eta nik uste dut, beti bizitzan arriskuak hartzen dituzunean, beti dekozu hori presente, ez? Nola izango da, edo nola gustatuko litzaidaken izatea. Nolabait ere, Iñaki, mendizaleentzat heriotza ez dakit duinena, mendian hiltzata, adibidez ez, hauentzat ez, zezenekin ibiltzen den jendearentzat, izaten da plazan hiltzea, ez, nolabait ere, bere heriotza handiena, mendizalekin ere gertatzen da halako zerbait? Bai, hori da plazaratzen duguna. Felipen iritziz ez zan behar izango, ez? Azkenean egisa da, mendizale ondako mendizia da bizitzan leku bat, bizitzeko leku bat eta gozatzeko leku bat. Eta bilatzen duzuna da bizitza zentzu guztitan, ez? Ez duzu bilatzen heriotza, ez? Eta gero istripuak etorri daitezke errepidean edo hor goian, eta hor dago, bakoitzak pentsatzen dagoena. Nire iritzi pertsonalean ez da izan behar leku txarra, ez? Baldintzen arabera, ez? Baina ez da izan behar
leku txarra eta nolabait koherentzia hori edo, ez, egon leike. Baina, bueno, hori da pertsona bakoitzan arabera, ez? Osea, hori ziur aski galdetuko dutzazu 11 pertsonari eta bakoitzak emango dutzu. Bai. Hor, Iñaki solasten da, nolabait ere, heriotzaz beraz, ez? Baina baita ere doluaren prozesuaz, ez? Gainera uste dut hori dokumental batean baino gehiagotan jorratu duzu bai badela. Bai, hau da hirugarren eta azkena, ez? Eta nolabait borobiltzeko ekarri nahi izan dut mendira, da niretzako olako leku importante bat, bizitzan zehar, ez? Osea, sarritan arazoei konponbideak eta topatzen dituzu, olako buelta bat egin eta gero, ez? Eta esate baterako. Eta bai, aurrekoetan, lehenengoan aurki hutsaken, izan zen apur bat, igual orokorrean, jorratzeko gaia, gaixotasunekin lotuta, minbizia eta bar, suizidioa jorratu genduen bebai, zertzelada baten, bada ere, eta dolu perinatala bebai, bikote batek, ama batek galtzen dagoenean umea, erditzaren inguruan, ez? Eta bigarrenakin, sartu ginen, bestelako gai batekin, indarkeriarekin, indarkeria politikoarekin, eta izan zen, obra eszenikoa, dokumentala baino gehiago, eta bi protagonista bakarrik zeuden, ez? Nik arrasaten lan egiten dut, eta bertako bi emakume izan ziren protagonistak, ez? Bisek galdu zituzten aitak, modu bortitzean, ez? Eta historiako bi momentu desberdinetan, bakoitza mundu desberdin batetik, nolabait modu pixka bat, Arrasate eta Mondragon, ez? Bi mundu desberdin horietatik, eta egin genuen hausnarketa bat, eta zer gertatzen da dolu horiekin, ez? Osea, normalian topatzen ditugun oztopo horiekin guztiekin, isiltasuna eta bildurra hurbiltzeko pertsona horrengana minbize baldin bada, zer esanik ez suizidakin, eta, klaro, indarkeriakin zer gertatzen da, ez? Osea, baldintza ezagun horiek guztiak eta pixka bat aztertzeko, ez? Eta nola da posible empatia hori edo bilatzea, ideologian gainetik, ez? Osea, topatzen duzunean pertsona bat, eta begiratzen baldin badutzazu pertsona bateri begietara, eta topatzen duzunean gizaki bat, emakume bat, eta azkenean min hori, nahiko antzekoa dela, ez? Baldintza diferenteekin, por supuesto, baina... Eta orduan, hori izan zen bastante ariketa zaila egin genduna, posik gelditu ginen, eta hirugarrenakin, berriro bilatu dugu igual lurralde pixka bat errazago bat, ez? Komatxo artean, eta nahiko gustora gelditu gara, borobiltze horrekin. Pero Iñaki, ez dugu erran, ez du gainera medikoa zarela, eta egiten duzula lan paliatiboen, ez? Alor horretan. Karo, kasu honetan ere, zu baduzu, pentsatuz, kezka pertsonal bat ere bai, pixkat mundu hori esploratzeko, ez? Eta argitzeko. Hori da, profesionalki, behin eta berriz astero egoten naizelako kontaktuan heriotzakin eta doluekin, ez? Orduan oso presente daukat, eta gero maila pertsonalian edo biografikoan tokatu izan zait bai, ez? Orduan, nik uste dute dela gai bat, behintzat espazio bat egoteko, jendeak entzun ahal izateko horreri buruz, eta gero egiten ditugun aurkezpenetan, solasaldietan espazio hori emoteko, ze ikusten duguna da, jende asko baliatzen dela horretaz, ez dago hainbeste, zoritxarrez, ez dago hainbeste eskaintza, ez? Osea, arlo profesional konkretutik kanpo, ez? Osea, esan edot dolu taldetatik kanpo, edo modu apur bat publikoan eskaintzeko, ez? Eta baldin bada estetikoki igual amablia edo atsegina den produktu batekin lotuta jendea animatzen da gehiago, bai. Ez dago ikusten igual hainbeste eta azkenean danok ditugu olako bizipenak modu baten edo besten, ez? Orduan partekatzeko, ez? Iñaki, errango zenuke, egiten duzula egunero lan horrekin, orokarrean
harreman txarra badugula eriotzarekin? Ez dakit erran daitekeen Bai, harreman ona txarra. dugunik, baina Bai, ez dakit, ez? bai, esan daiteke gainera eriotza onak eta txarrak daudela. Eta hortik abetzen gara, eta gainera dokumentalian badagoz 3 atal, eta mendian hil, hirian hil, eta hirian hilen hasten gara zuzenean eriotza duina edo ona definitzen. Zer dan, edo zer izan daiteken, ez? Orduan harreman ona eta txarra. Eta nik esango nuke oraindik diferentziak topatzen direla hiriguneetatik, eta tamainan arabera gero eta okerrago, zentzu baten, edo landaguneetan topatzen dana, ez? Osea, Obanos baten edo Iruñan, esate baterako. Eta hori nik arrasaten lan egiten dut, eta zonalde baten pixkat baserri ingurukoa eta oraindik badago zerbait. Galtzear dagona, igual, baina aurreko belaunaldi guztietatik datorrena, animalekin lotuta, pertsonekin lotuta, naturaltasun hori oraindik guztiz ez dago galduta, baina bai bastante apalduta. Osea, azkenean bildur horiek eta azkenean bizimodua da oztopo handi bat. Naturaltasuna erten duzu, Iñaki, zer nahi duzu horrekin? Hirian egiten zaigula zerbait eriotza beti arront urruna, gai bat ez duguna ukitu nahi, eta adibidez landa eremuan, eta bertze garai batzuetan, nola ez dakit, harreman hurbilagoa, egunerokoagoa, eta ez hain terriblea, errango dut, eriotzarekin? Bistan da, eta igual lehengo munduan gauzak ari dira asko uniformatzen, eta baina joaten baldin bazara pixka bat hemendik kanpo, gurutzatzen baldin bazu Gibraltarreko itsas artea eta bar, eta joaten baldin bazara Maroko batera edo beste herrialde batzuetara, hor diferentziak handiagoak dira, ez? Presenteagoak dira eriotzak. Osea, seme-alaba gehiago dituzu, 9 horietatik baten bat igual bidean gelditu daiteke, eta orduan hori, eta gaixotasunengatik, zer esanik ez. Orduan hori, diferentzia hori badago. Gure lehenengo munduan, esango nuke lehenago komentatu dugu moduan, hiriko bizi modua izaten da azkarragoa. Osea, pentsatzen dugu teknologia edo dena delakoa, segurtasunak edo zerbitzuak eta ez zaigula zer gertatuko. Eta esate baterako, urte hauetan gertatu dena koronavirusakin, ekarri duzku errealitate bat, hauskorra garela, ez? Eta benetan tokatu, posible zaigula tokatu, igual minbizia ikusten dugu urrunago eta gaixotasun batzuk, baina koronavirusak ekarri dugu bete-betean, ez? Eta inkluso jendia esain adinekua eta inkluso gaztiekin eta gertatu diren gauzak, ez? Errango zenuke, igual, hemen mendebaldean sortu dugu pixket kultura naif bat, Disney kultura bat, nola baitere, eta orduen galdu dugu, erabat harremana honekin. Hau da, alboratu dugu gure bizitzetatik, da gainera, gure gaur egungo bizimodu, hedonista, neoliberal honetan egiten da etengabeko gorazarrea, bizitzari, carpe diem, ez da gizar, eta eriotza ez da, nola baitere ez da existitzen, bazuek erraten dute, gainera, teknologiaren bitarte, Silicon Valleyen eta ez, badago nola baiteko saiakera bat eskapatzeko, nola baitere aurre egiteko eriotzari, bizitza eternoarena, eta ez dago, adibidez, filosofo batzuk erraten duten bezala, ez dugu ikasi hiltzen, adibidez, hemen, mendebaldean. Bai, oso ondo deskribatu duzu. Eta nolabait esaten dugunean, ukatze hori, negazionismoa gertatu dana, koronavirusakin, holako errealitate bortitzak ez ditugu ikusi nahi eta egiten ditugu interpretazioak, klima aldaketakin gertatzen ari da aspalditik bai, ez dugu ikusi nahi, ez dugu ikusi nahi gauza itxusiak eta mehatxugarriak, ez? Eta eriotzakin gertatzen da, bete-betean, eta gustatu zaite erabili duzun definizio hori Disneyrena, eta ze justu bigarren lanian, Zubinetik bakeran, abiatu ginen pixka bat hortik. Osea, hileskortasunan fantasiatik. Hori izan, edo da, lehenengo atalaren izenburua, eta abiatzen gara Disneyrekin, hain zuzen ere, fantasia pelikulatik. Eta nola Walt Disneyk berak egin eban bere gorpua krionizatu eta pixka bat izoztu,
Claro. Eta itxaroten, pues, beste, gero, bueno, pues, analizatzen ikusi genduen Walt Disney oso interesatuta zegoela horretan, baina benetan ez zuela egin olakorik. Lurperatu zutela, dagoela Kaliforniako hilarri baten, eta ez zutela egin olakorik. Osea, bulo bat da hori. Bulo bat izan zen, bera oso interesatuta zegoen, eta ziur aski asmoa zeukan, baina ez zuen egin. Baina, bueno, beste pertsona batzuk bai egin dabela, eta gero aipatu duzu bai Silicon Valley, badago eldarnio hori, delirio hori, ez? Osea, hileskortasunena beti gaztearena bai, hortik dator, azkenean eriotza baino lehen dator zahartzea. Eta hori ere ez dugu ametitzen, ez? Osea, nik uste dut badago zala, gainera, egin genduen, bai, olako hausnarketa bat, rockero zarrei buruz, ez? Rockero zarrei buruz, eta esate baterako, Mick Jagger bat, edo zelan jarraitzen duten, 75 urtekin eszenarioetan, eta berreskuratu genduen esaldi bat Mick Jagger botatakoa, 20 piko urtekin, esate balan, eske nahiago dut hilda egotia 40 urtekin eszenarioetan jarraitzea baino. Eta gau, baitu, 75ekin jarraitzen dugu. 20 urtekin igual botatzen duzu horako, ez? 40 urte, gainera, 40 urte imaginatu. Gaur egun, osea, 20 urtekin pentsatzen duzu zara dinosauro bat, eta gero bizitzak zelan ekartzen duzun. Eta goratzen naiz, ipine genduna bai, eldrogazen argazki bat, osea, nire iritzi pertsonalian gainera, eldrogazen zahartzia dala oso prozesu, bueno, ez dut esango igual eredugarria, baina bai, oso interesgarria. Oso interesgarria da. Ez du ukatu. Ez du ukatzen. Baina, aldi berean, jarraitzen dau, birak egiten, kistolako kontzertuak botatzen, eta oso interesgarria, Arantza Urreta Bizkaia bat, bai, egiten dituen hausnarketak, azkeneko liburua, azken etxea, osea, berak esaten du, berak aldarrikatzen du bere zahardadea. Baina aldi berean, osea, zaharra izateak ez du esan nahi hilda zagozanik, mendian hilen eta jorratzen dugu, bai, Juan Josan Sebastianekin edo Felipe Uriartekin, ez? Osea, ez du esan nahi egokitzen zara, igual ez zara ibiltzen ja 8.000koak egiten, baina beste modu baten ez zagoz hilda. Baina nola aldatu den hori gure jendartetan, ez? Bertze kultura batzuetan, seguraski, horko gazte batek ez luke errango nik ez dut zarra izan nahi. Ez? Seguraski ere, zeren bertze kultura batzuetan badu prestigio, inkluso, ez? Kultura indigena batzuetan, herriko zaharra da hain zuzen ere, ez? Patriarkal, ez? Nolabait ere baduena autoritate gehien, eta gure kulturan, erabat marginala bihurtzen den zerbait, bihurtzen zera zerbait ez funtzionala, zaharretxe batean alboratua, ez? Tamalez. Azkenean jakinduria hori eurek dekuie. Eta hori horrela izan behar da, ez baduzu burua galdu, zein merrik ez badekozu, eta burua bere lekuan, badekozu zer esan, zer kontatu, eta zer transmititu. Orduan, gure gizartean be, izan beharko zen zerbait, helburu bat. Zer nire aitak beti esaten ban, kontrakua, horren alternatiba asko zokerragoa da. Ez iristea, ez? Uste duzu Iñaki, hau pixkat igual joatea adarretatik joatea da, baina honetan baduela paper haundi bat aldaketa antropologiko kultural guzionetan teknologiak. Erran nahi dut, ez? Zeren, adibidez, teknologiak berak egin du adinekoen eta gazteenen artean egotea ikaragarrizko arrakala. Zahar batek ez du ulertzen zer demonio den TikTok, eta gazte batek ez daki ze temporadakoa den tomatea. Erran nahi dut hor, badago arrakala bat ikaragarria, eta seguraski teknologiaren bitartez eman dena, eta hori berria da, bertze belaunaldi eta bertze garai batzuetan etzegoen hori. Zaharrak erakusten zion gazteari nola bizi, eta gaur egun ez da hori. Eta gaur egun ziur aski informazioa lortzen dugu teknologiaren bitartez, eta zein beste hau eta lehenago egiten zen bezala ipuinen bitartez, eta zuaren onduan, eta goxo, eta gero badago bebai estetikaren diktadura, ez? Gaur egun, klaro, adinekoak ez ditugu ipintzen, ez dalako politxa, ez dalako edertasuna bilatzen dugu, eta horrela izan behar da. Baina nik ikusten dut edertasuna bebai adinekoengan eta ikaragarria. Eta horregatik, aipatu dut drogazena, ze oso pedagogikoa eta interesgarri iruditzen jat, ez? Galtzen duzu hilea, eta eldrogazek topatu dagoan irten bidea, ez? Bere zapiekin eta bere nire ustez oso duina, ez? Baina da modu baten, esateko hemen nago, ez? Hemen nago nire buruzoiltasunakin eta eszenatokietan eta ikustia, ez? Bere
simur guztiekin, eta hori oso pedagogikoa da, ikusi behar dugu, eta 20 urteko jendia, 30 urteko jendia egotea kontzertu horietan, hor dago konexioa berriro, ez? Eta bueltatzen gara pixka bat herrietara. Zorionez, herrietan mantentzen da harreman hori, ez? Nahita nahi ez, konbibitu behar duzu, ez? 80 urtekoak, 20 urtekoekin. Ze 200 biztanleko herri baten nahita nahi ez. Eta hori da hirietan galdu duguna, ez? Esan duzu moduan, hirietan ez ditugula ikusten hainbeste, edo zahar egoitzetan egoten dira, edo... Eta zuk erran duzun bezala ere, gainera azeleratuagoa da, ez? Da hor, ez dakizu zer gertatzen da, eran tanatorioa dago segurazki izkin batean, ez? Egiten da, biegunetan, eta gur, herri batean, oraindik, ez? Behintzat, ez dakit herri guztia konturatzen da, hurbiltzen da Elizara... Zorionez, hori da. Hori bertze elementu bat da, segurazki ere ematen dela, hausnarketarako erritualena, ez? Erritualena, erran edut. Hori egin batean, izaten gara kritikoak edo ez, Elizarekin, ez? Baina, egia da behintzat eskaintzen zuela ritual bat, ez? Eskaintzen zuela ritual bat, eta horiek garrantzitsuak dira ezinak idolu prozesuan. Erabat, horre batez be, aurki hutsaken jorratu genuen gaia. Gaur egun, gero eta hileta zibil kopura handiagoa egoten da, eta eskaera be bai, eta falta dena alderantziz da eskaintza bat egotea, jendea prest, olako ekitaldietan laguntzeko, ez? Eta hori egia esan oso interesgarria da, esan duzu moduan, Elizako hiletak gizarteko segmento baterako bizirik dago, ez? Batez be adineko jendeakin eta bestela adin batetik bera, igual ez da hain baleogarria, sarritan izaten dira, ez hain personalizatutako ekitaldiak, eta azkenean da jendeak bilatzen dagoena, danok bilatzen duguna, ez? Azken agur horretan, elementu goxuak topatzea, ez? Elementu batzuetan ikus-entzunezkoak, argazkiak, edo bideon bat, edo musika, edo poeman bat, edo bertso bat, eta horrek guztiak goxatzen dau zera hori, ez? Hain importantea dana. Azkenean, alternatiba, ez dut ezer egingo hori ez da aholku barria. Azkenean, bere garaian, koronavirusakin gertatu den moduan, igual atzeratu behar duzu, eta beste momentu baten egin, baina zarratu. Eta azkenean, errautx horiek botatzea eta itxaron behar duzun denbora. 6 hilabetetara, nahi duzuna, urte batera, nahi duzuna. Baina topatzea momentu hori eta egiteko mendixan edo oso leku egokia bai, olako agur bat, eta emozioak ateratzeko bai, ez bakarrik tristura, importantea dana, konpartitzea, baina baita ere poza, ez? Ezagutu dugulako pertsona hori, egitea omenaldi bat, eta esatea sortedunak izan garen pertsona hori ezagutzen. Karo, ze diferentzia, ez? Eta hau da uste duztuek pelikulen jorratzen zuen gai bat, saiatzea oroitzen pertsona bat ez minez eta ez tabu bat bezala, ez? Baizik eta, ez dakit, alaitasun batekin, ez? Karo, hor da diferentzia. Oroitzapen bat izatea traumatikoa, edo izaten egin batean, ez? Hor dago koska, exactamente. Mendian hil, irian hil, bapateko kontu bat izan, istripu bat izan, eta gure dokumentalen ez dugu jorratu, baina mendian gertatzen dira heriotza guztiak ez dira istripuak izaten. Gero egoten dira bestelako suizidioak. Orduan hori are traumatikoa izaten dena, eta errealitate bat. Orduan, hori guztia oso desberdina da, nolabait naturala dan heriotza bat, edo prozesu bat, badatorrena, ikusten duzuna, minbizi bat, eta Alzheimer bat, denbora emoten dutzuna prestatzeko zure burua, agur esateko poliki-poliki oso desberdina da. Hor dago koska. Traumatikoa izaten denean, dolua oso desberdina izaten da, hilketa batekin zer esanik ez, baina horrek ez du esan nahi ezinezkoa danik. Askotan, asko zailagoa da, laguntza profesionala behar izaten da, sarritan, baina ez da ezinezkoa. Eta ez da ezinezkoa konpartitzea zure jendeakin. Eta azkenean pertsona bat maitatzen baldin baduzu, gai zara sostengatzeko min hori eta egoteko albuan. Eta hori da gure aldarrikapena. Danok daukagu empatian gaitasun hori, danok. Batzuk igual lurperatuago eta tapatuago,
baina danok dekogu. Orduan, hori da plazaratzen duguna, jendeak pixka bat bildurra galtzea. Osa, ez dela bakarrik... Hurbiltzeko. Hurbiltzeko. Osa, galtzeko bildur hori, eta azkenean ez dela bakarrik psikologoen edo medikoen edo erizainen kontu bat. Edo etzan behar izango. Osa, hau herrietan, belaunaldietan zehar egin da. Egin izan da modu naturalean, jendea hurbiltzen zen. Osa, guk ez dugu ezer deskubritzen. Guk egin duguna izan da pixka bat sistematizatu, teorizatu, eta pixka bat gida batzutan edo liburutan ipintzea. Baina orain dela 100 urtego bano zen zelan egiten zen kontua. Claro. Hemen Berriozarren, zelan egiten zen, orain dela 200 urte. Ez zen inolako, eta jendeak egiten zuen. Claro. Iduritzen zaizu, Iñaki, nik uste guri adiez gaztea handi zei, gertatzen zaigu eriotza bat gertatzen denean, tanatoriora joan edo elizara, eta gaudela erabat galduak. Erraut, ez dakigu zer egin, ez dakigu nola hurbildu, ez dakigu zer erran, eta hor igual ere bada arazo bat, ez da simplemente eriotza dela komplikatua, baizik eta guk ez dugula herramientarik. Bai, ez dugula, eta azkenean ez dela hain kontu zaila. Azkenean, benetan guk aholkatzen dugu, oza, benetan maite baldin baduzu pertsona hori, eta gaur egun teknologia alde dugu, bai, oza, lehenago zen zuzenean deitzea, gaur egun dugu WhatsApp bat bidaltzea edo bestelako mezu bat, eta esatea, haizu, gaur arratsaldean libre xamar nago, oza, goga daukazu bueltatxo bat emoteko? Eta sarritan, olako gauzak, oza, eskertzen dira ikaragarri. Ze azkenean, konfunditzen dugu errespetua, bildurrakin. Benetan ez da pertsona hori errespetatzea, pertsona horren mina errespetatzea, baizik eta zure bildurra, ez? Eta azkenean alderantziz, demostratzen baina duzu, bueno, hemen nago nahi dozunerako. Hori da egindako esaldi bat, baina konkretatu. Beitu, gaur arratsaldean edo, zelan dukozu urrengo ostirala edo, asteburu honetan, ze plana dukozu? Jose, nik, beitu, nahi baldin baduzu gelditzea eta zeu zer hartzeko edo, mendi buelta bat egiteko edo, mendia da kristolako leku on bat horretako. Pues aurrera, eta gero beste gauza bat, epatu duzunean. Batzutan egiten duguna da, elizan esartzea. Eta elizan esartzea, igual ideologikoki, ni kontra nago eta ez da gizet. Baina, sarritan ez da hori bakarrik. Sarritan da, ostras, osea, hor dago mina, hor barruan dago mina. Eta azkenean, behin egiten duzunean, lehenengo aldiz egiten duzunean, kriston bertigoa sentitzen duzu, baina behin eginda, da pixka bat, ez dakit, puenten egitea bezala, osea, behin egiten, edo parapentean botatzen zarenean bezala, aldez aurretik, ostra, baina egiten duzunean, joli, merez izan du, kriston esperientzia izan da. Honekin da gauza, bera, adrenalina gutxiago dago, baina da, ikaragarria. Osea, beste pertsonak, zelan eskertzen duen, zelan erresatzen den, eta benetan, danok eduki dugu esperientzia hor egoteko edo hemen egoteko, ez? Eta orduan, zelan nabaritzen den pertsona batekin zagozanean eta pertsona benetan aditzen ari danean. Eta ez pendiente telefonoakin edo ez, zurekin dagoenean. Asko nabaritzen da, ez? Eta azkenean ikusten duzunean joatzen dagoela telefonoa eta matatzen dabela. Eta zurekin zagoz, zurekin dago. Bai, entzute aktibo hori. Entzute aktiboa. Eta ez bakarrik entzutea, baizik eta ikusten duzunean pertsona, igual ez dagoela ezer esaten, baina hor dagoela, hori da, eta bost entzumenekin. Eta orduan, hori oso aholkugarria da, eta da askatzailea bebaiz, azkenean askatzen duzuna da bildurra. Eta zen duzu, nik ez daukot formakuntzarik horretan, baina gai izan naiz nire lenguzoakin egoteko. Eta azkenean amaitu gara, osabari buruz eta farrez bere xelebrekeriekin ez baterako. Hildako osagakin, goratzen zara ze gauzak egiten zituen, eta udan egoten ginean, eta hasi zara malkoetatik, ze espazio egon behar da, gauza guztietarako. Eta malkoekin dugu bai, eta ez da ezer gertatzen, ez zara ondoratuko. Eske hasiko da negarrez eta ondoratuko naiz, ez zara ondoratuko. Zuk dekozu bestelako indar bat, pertsona horrek ez deukona. Orduan lagunduko diozu, nahi eta nahi ez. Posible dozu espresatu bai, zure mina bai, bere aita zen, baina zure osaba. Eta maite zen dume bai. Baina, eta aukera daukozu bai, eta eskubidea eta gainera egin behar duzu, negar egin. Ez gainera, empatia handiagorik ez dago. Baldin mazagoz pertsona batekin, ikusten baldin duzu, unkituta dagoela. Orduan,
empatia handiagorik ez dago. Baina aldi berean, zu dekozu beste indar bat, ez zara ondoratuko sostengatzeko. Eta hori da, jendeak dukon bildurra, eta argi eduki behar dago, ez? Osea, pertsona guztiak, ez? Osea, nahiz eta ez izan profesionalki ez dakiz zer. Izan zaitezke ikusentzunezkoen profesionala, edo kazetaria, edo kiosko bat eduki. Baina horrek ez dukentzen, dano deukogun, edo hartzaina izatea. Dano deukogu empatia gaitasun hori. Bakarrik behar duguna da, benetan, hemen nago eta orain, zurekin. Nolabait ere, ez dakit aholkua den hitz egokia, baina izango zen hurbildu. Hurbildu eta ikusi zer gertatzen den. Eta zer ez den gertatzen, ez zara ondoratzen. Eta espazio dagoela emozio guztietarako. Tristurarako, noski, eta gainera izan behar da, por supuesto, mina dagoenean, baina gero jendeak pentsatzen du umorea dela, debekatutako gauza bat. Umore beltza, momentu egokian, izan daiteke superkatartikoa. Botatzea, sakeri bat, konfiantzan, eta negarra bezain katartikoa. De repente, espero ez duzunean gainera. Zeren naturalizatzen du, ez? Naturalizatzen du egoera... Eta eskatzen zara, eta esaten duzu, farre egiten duzu, eta esaten duzu, eskerrik asko horako. Eta hori da, beste, behitu, esaten duzunean, ez dugu lanabezik, horako gauzak, ez? Pertsona ezagutzen duzunean, eta badakizu, oso pertsona ironikoa dela, eta baleatu zaitez horretaz, ez? Eta zuen arteko jolaso horiekin, edo badakizu ze txisteak eta gustatzen zaizkion, eta holako baten botatzen duzu. Zergatik ez? Espazio dago gazo guztietarako. Zeren, gainera horren bitartez, ari zara humanizatzen nolabait ere, ez? Ari zara humanizatzen eta ari zara erten hemen nago zure laguna, betikoa, eta hemen nago zurekin. Eta benetan gauza Ez da hau nizarrakita acontecimiento arrotz bat, artifiziala. Ez, supernaturala. Orain tokatu du zaizu zuri, baina igual urrengo emetik bi urtetara igual ni nago hortxe. Horregatik, ni beti esaten dut konsultan eta, ni toki baten nagola, baina ni egon izan naiz beste aldian, lehenago komentatu du moduan, nire gurasoekin eta bar, eta orduan badakizu zer dan beste aldian egotea. Orduan azkenean, hau trukagarria da. Karo, baina Iñaki, ematen du beldurra ere hankasartzea. Bai, hori hor dago, baina nik beti esaten dudana da, maite baldin baduzu pertsona hori, eta maitatzea ez da izan behar, da, apreziatzea, kariño ikuitzea, maitasun minimo bat baldin badago oso zaila dela hankasartzea. Benetan oso... Eta gertatzen baldin bada ere, ulergarria da, eta hurbiltzen baldin bazera modu horretan, badakizu. Beste pertsona badaki eta apreziatuko dau beste guztia. Orduan, baina benetan, horregatik esaten dut probatzeko, benetan zer ez dan gertatzen, benetan ez da gertatzen hankasartzea. Ze hain sakratua da momentua, zagoz, eta gainera guk aholkatzen duguna da, eta pixkat bildurrak entzeko, ez dakit zer esan. Benetan ez duzu ezer esan behar. Entzute aktibo horrekin, ja gauza asko esaten ari zara. Eta igual pertsona horrek galdetzen baldin badutzu edo eskatzen baldin badutzu aholkua, zuk euk izan du bai zure anaia hil zan bai, ez? Zuk zer egin zen duen orduan, bai? Baina bestelan ez duzu ezer esan behar, hemen deko zudana. Dituzu, nolabait, karta horiek guztiak dituzu hemen alkondaran, mangan azpian dituzu. Eta ateratzen dituzu ala ez. Eta igual prestatzen duzu pixka bat, ez? Joan baino lehen prestatzen duzu pixka bat. Baina, benetan, izan behar da, alik eta naturalen. Eta benetan, behin eta berri izaten dut, gero probatzen duzunean, gauzak ateratzen direla. Atera behar dira moduan. Eta ez dituzu esango gauza batzuk. Ze errespetatzen duzu pertsona hori, maitasun horretatik. Oso desberdina da, egotia pertsona batekin ostasunetik eta konpromisotik. Lankide bat, edo... Pentsatu erduzula gehiago formula... Bai, eta ez dagoenean nolako harreman gertukoa. Orduan bai, ostasuna dagoenean, botatzen dituzu egindako esaldiak eta jazta. Baina, edo, klaro, ez dugu aipatu, baina batzutan,
doluan dagoen pertsona hori igual ez da zure gustukoa edo daukazu harreman gatazkatsu bat. Edo hildako pertsona zurekin eukitako, orduan... familia hunditzetan gertatuko da. Edo genero violentzia gertatu denean. Esate baterako, edo pertsona hori izan denean ez dakiz zer. Kontzeptualki, dolua, min hori sortzen da maitasunetik. Ez bada egon maitasun hori, edo alderantziz baldin badagoz bestelako gorrotua edo ez da piztuko, ez da egongo dolua. Egongo da beste gauza bat, baina ez da egongo dolua. Dolua dago, maitasuna dagoenean. Orduan, bueno, hor klabe batzuk bota ditugu, osea, bai, lankide bat, edo zure jefia, igual ez dugu zu harreman hori, eta, bueno, igual jauten zara, errespetuagatik, baina benetan ez zaizu ateratzen bestelako gauzak egitea edo esatia. Gelditzen da gauza, bueno, nahiko hotza. Eta hori ere, errealitate bada. Ondo dago, horrela izan bada. Iñaki, ze interesgarria ez, hau denei tokatzen zaiguna, baina gaur egun pixket tapatzen, alboratzen, saiatzen garen zerbait da, eta tokatzen zaiguna izaten dau marron, hola sentitzen dugu, eta gainera nola eragiten duen, ez izatea harreman horrek, jende handiz gelditzeatzean, hau da, ez dugu asumitzen, eta gero tokatzen zaigunean, handitzen dako terriblea da. Baina, harreman onak direnean, ez? Azkenean marroia baino ikusi behar dugu beste modu baten, beste kolore batekin. Azkenean jaiotzekin zelan hurbiltzen garen, jendean gana, errazagoa da. Baina jaiotza eta eriotzan artean dago gauza eman komun pilo bat. Pilo bat, orduan, ipini beste kolore bat. Ez egit Iñaki, eta honekin bizketi izteko eta bueltatzeko zuek egin duzuen pelikula horretara, ez egit berdea izaten alden kolore horietako bat. Hori pentsatzen nintzen. Lehen aipatzen zenuelako mendia bera, akaso dolua pasatzeko, izaten aldela zerbait askion, ez? Modu zientifiko batean erran dut, ez? Ingurumen psikologikak erakutsi dugu nola natura, den ikaragarri ona guretzat ematen digu espazio, ematen digu lasaitasun eta bar. Doluarentzat bera, ez? Segurazki, paisaia naturalak, mendia bera, onak ez? Erabat, eta kolorea hori isa pentsatzen nintzen, gainera berdia konturatzen baldin mazara da itxaropenaren kolorea. Eta basuan gertatzen diren gauzak, aztertuta dago zientifikoki eta da ikaragarria sentitzen duguna. Eta gure aldarrikapena da, guk ez dugu mendian hilekin egiten bildurra eta pizteko alderantziz. Gauza gertatzen dira, baina baita hemen ere, istripuak edo zen tokitan, eta da aldarrikapain bat, mendira joateko, disfrutatzeko, konpartitzeko, dolua eta bertan lantzeko bai, eta da, argi eta garbi apologia bat mendizaletasuna, mendian hil, argi eta garbi. Eta nik uste dut, orain arte ikusi dagoen jendeak hori apreziatzen dagoela, hau azkenean da bizitzaren aldeko kantu bat eta horrela da. Gai pila bat, ze interesgarriak izango genuen hemen segitzeko bertze ordu bat Lasaia herrian eta gustora, oraingoz behintzat hemen utzi beharko dugu, Hortziral honetan, hain zuzen ere, mendian hil, hirian hil, pelikula hori, Iñaki Penak zuzendutako pelikula hori, Obanosen izanen dute. Eta, bertzen azere pentsatzen dute Iñaki nola baita ere interneten eta kaso bertze espazio batzutan ere izanen da aukerek. Ziur aski igual datorren urtetik aurrera. Gero, Iruñan, pendiente dugu Sos Himalaiakin egiteko ziur aski datorren urtean egingo dugu ekitaldin bat edo, igual Lizarrame bai, eta momentu baten kolgatuko dugu interneten. Hortxean aukera, Iñaki mil esker bihotzetik, etortzeagatik eta hau guztia ateratzeagatik, ez? Beharrezkoa dugula. Eta zui elkarrizketagatik oso ondo egin dago da. Ganoraz. Eta ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Iruñeak 7,6 milioi euro eskatu ditu bidegorriak, disuasio aparkalekuak eta bizikleta elektrikoen zerbitzua handitzeko, hiriko oinezkoentzako inguruneak hobetzeaz gain.
Pamplona Avanza 3 proiektuaren babespean, Espainiako gobernuak udalerrientzako laguntzetarako irekitako deialdian parte hartuko du. Horretaz gain, 2023rako ordenantza fiskalak eta prezio publikoak arautzen dituzten arauak aldatzeko proiektua onartu da, eta datorren urriko osoko bilkuran eztabaidatuko da. Eremu urdinerako egoiliarren eta jardueren txartelak 120 murriztea edo terrazetarako tasen salbuespena kentzea ere sartzen da bertan. Eta Iturramako bainuetxeak normaltasuna berreskuratu du eta sarrerak eta abonamenduak erosteko epea ireki du. Baita ere, udalak 75 urtetik gorakoen jarduera fisikoa babesten du Nafarroako zerbitzu fisikoen eta kirol zerbitzuen enpresaburuen elkartearekin, elkarlanean egindako programa batean. Hiriko 7 instalazio pribatuetako plazetarako izen ematea hasi da 59.000 euroko diru laguntzaren bidez. Azkeneko berri batean, Iruñeko udalak 702.000 euro erabiliko ditu 2023an etxez etxeko arreta zerbitzuko bazkariak ordaintzeko. Tokiko gobernu batzarrak kontratuaren lehen luzapena onartu du eta 117.000 bazkari eta 32.500 afari emango ditu datorren urtean. Eta gaurkoan, aspaldiko partez, Paul Bilbaorekin gaude, Euskalgintzaren Kontseiluko bozeramailearekin, eledunarekin. Arratsaldeon, Paul. Arratsaldeon bai. Mil esker gurean egoteagatik, bertze behin merezimenduaren dekretuaren inguruan solasteko, kasu honetan ezezkoa eman zeniotelako pasaden astean, okerrezpanago, hemen egon zineten azkeneko elkarrizketetan hain zuzen ere erran zenuen, mugarri hori hor zegoela, mugarri hori pasada, eta erran bezala ezezkoa eman duzue. Paul, hortan sartua izenetik merezimenduaren dekretua hori zer den, oroitarazten diguzun modu sintetiko batean. Oso modu sintetikoan egin daiteke. Merezimenduen dekretu hau da, Euskara eta Euskaldunak zogoratzen duen agindu bat, arau bat, eta Nafarroan berezkoak eta ofizialak ez diren hizkuntzei, Nafarroako berezko hizkuntzari baino garrantzi handiago ematen diona. Horrek esan nahi du, Nafarroa auzoko lanpostuetan, ingelesaren, frantsesaren eta alemandaren ezagutza kontuan hartuko dela, baina Nafarroako hainbat zonaldeetan hizkuntzaren ezagutza kontuan hartuko da, baina euskaren ezagutza ez da kontuan hartuko. Hortaz, dekretu honek are gehiago zokoratuko du euskaraz bizi nahi duen komunitate horren ondorioz, administrazioan gero eta zailagoa izango delako langile euskaldunak aurkitzea. Batez ere, Paul, eremu mixtoan eta eremu ez euskaldunean, ez? Komentxo artean diot, hoietan da gehien ere egingo duena lege honek. Bai, eta gainera Nafarroko gobernuko administrazioa bereziki eremu horietan kokatzen da. Legeak ezarritako eremu euskaldunean Nafarroko gobernuak ez daka horren besteko egitura. Eta horrek ere ekartzen du, gaur egun, herritar batzuei legeak ezarritako eremu euskaldunean bizi diren herritarrei eskubide batzuk aitortzen dizkiela, baina herritar horiek esaterako Iruñara jo behar badute, hainbat tramite egiteko, hainbat tramite Iruñan bezerik ezin dira egin, bapatean bidean eskubideak galduko dituzte eremu mixtoko administrazioetan espaitzaile zerbitzu euskaraz bermatuko. Belate pasatu eta galtzen dira eskubideak. Hori da, hor nonbait tunelean, galdu baino kentzen dizkigute eskubideak. Hain zuzen ere, Paul, pentsatzen dut hauek direla zuen arrazoiak eta bertze batzuk ezezkoa emateko. Ezezkoa, Paul, argitu iguzu, non eman duzue ezezkoa? Lehenik eta behin ezezkoa kalean eman genuen. Tenik uste dut garrantzitsua dela. Eta ezezkoa eman zion kontseiluak, ezezkoa eman zion Euskalgintzaren eragile nagusienek, ezezkoa eman zioten sindikatuek, ezezkoa eman zioten hainbat eragilek, direla eragile feministek, eragile sozialek, LGTBI munduko eragileek, alegia izan du aurkakotasun handia dekretu honek, eta zuk erran bezala
irailaren 16an, Euskadi Nafar Kontseiluak ere ezezkoa eman zion. Euskadi Nafar Kontseilua gobernuak sortutako egitura bat da. Bere helburua edo funtzioa da aholku emalea izatea. Bai? Orduan bere funtzioa da Nafarrako gobernuari aholkuak ematea euskararen inguruan. Bere osaera gobernuak erabakitzen du, baina badago zehaztuta gutxi gorabehera nortzuek hartuko duten parte. Hor daude batetik gobernuko ordezkariak, gero badira erakunde batzuk izendatuta daudenak, gero badira euskalgintzako eragileak eta gero badira norbanako adituak. Horiek dira gobernua, Euskadi Nafar Kontseilua osatzen duten pertsonak edo. Eta esan bezala, dekretu honek euskararekin zerikusia duenez, bai ala bai, dekretuak behar du Nafarrako Euskararen Kontseiluan irizmena. Irizmena da, iritzia. Zergatik? Ze iritzia ez da loteslea. Alegia, Euskadi Nafar Kontseiluak iritzi bat emanen du, baina egia da, iritzi hori ez dela loteslea. Hor, kontsultarako organo bat da. Hori da, gobernuak baditu halako organoak, teorian, ez, gaur egun horren beste betetzen zaila hoa, ez, gardentasuna, parte hartzea, herritarren iritzia, kasu honetan organo hau sortu zuten, eta, zuk esan duzun bezala, dekretua hortik pasatu behar zen, Remirez jauna, etorri zen dekretua aurkeztera, eta kontua izan zen, ez zuela aldeko bozka bat bera ere izan. Gehiengo handi batek ezezkoa bozkatu zuen, eta izan zen abstentzioren bat. Horrek hainbat ondorio uzten du mahai gainean. Hazu zait esatea, parlamentuko talde politikoek ere badutela pertsona bana izendatzea. Hortaz, gaur egun Euskadi Nafar Kontseiluan gobernuan nagusi den alderdiko pertsona, alegia hori bilara joan ere etzan egin. Horrek ere erakusten du zenolako garrantzia ematen dioten organo horri. Nire ustez lerroburu hori izan zen, aldeko bozka bat bera ere ez zuela jaso dekretuan. Nik uste dut horrek ze pentsaman behar diola gobernuari. Egia da, bereki badakatela aitzakia. Aitzakia da, ez dela loteslea. Baina zuk osatu duzu organo bat, aholkuak emateko, aldeko bozka bat berare duzu jasotzen, pues bestela egin ezazu UPNek egiten zuena. UPNek errezago jokatzen zuen. Bere aldeko kideak hautatzen zituen, eta orduan, bere garaian, 29/2003 dekretu hura onartu zenean, Euskadi Nafar Kontseiluak eman zion aldeko irizmena, jaunezkero jokalariak hautatu zituelako. Benetan hori egin dezala, alegia, espadio erreparatuko Euskadi Nafar Kontseiluaren irizmenari espadu dekretua zeo zertan aldatuko, pues agian hobe du organo hori deusestean. Eta, kasu honetan, bertze parlamentariak, erantzu gaizki ulertuz baut, PSN-eko parlamentaria etzela joan, eta bertze alderdietakoak joan ziren? Batzuk izan ziren, beste batzuk ez. Zain dute, baina hori oso zanguratzua izan zen, zain dut, esan bezala, etzelako baiezko botorik egon. Orduan, ez zan egon zera, baina horrek ere erakusten du zenolako utzikeria dagoen. Ez da bakarrik hau, bada Euskararen plan estrategikoa, bada alegia utzikeria handia dago, eta gero eta nabarmenago geratzen ari da, zein den, gobernuak dakan jarrera Euskadi dagokionez. Paul, beraz, hortik, horretan, egondako kontsulta horretatik, ateratzen alden lerroburua da, orokorrean, Nafarroako euskaraz arduratzen diren organoetan erabateko oposizioa dagoela dekretu. Bai, ondorioa da, azkenean, ez da bakarrik Euskadi Nafar Kontseilua erakunde bezala. Hor ere, hainbat eragilek hartzen dugu parte, eta salbuespen batzuk dut, abstentzio batzuk izan zielako, bereziki Nafarrako gobernuko ordezkariena,
bueno, horrek ere badaka bere logika, ez? Baina nagusiki ez eskoa dela, zen orduan, nik uste dut horrek ere, asko esan nahi duela, edo asko esaten duela. Dekretu honek ez duela, benetan, babesik, bueno, Euskararen mundutik, Euskararen komunitatetik, gu benetan arrisku handiak ikusten ditugulako, eta gure hizkuntza eskubideen urraketen betikotzea ekarriko duelako, eta esan bezala, kaleratara ginen milaka herritar, hainbat eragile sozial, sindikal eta agertu ziren honen kontra, Euskara Nafar Kontseilua agertu honen kontra, eta kontua da gobernuak ez duela inolako asmorik agertu, zikera dekretua berrikusteko. Eta hortaz, lehen esan dut, eta berresten dut, ezin da hau handiarekin ezan gobernu aurrerakoia zarela, zuk eragileen parte hartzea sustatzen duzula, eragileen iritzia kontuan hartzen dituzula, halako erantzun baten aurrean ez badako asmorik zentimetro edo milimetro bat bera ere mugitzeko. Paul, Euskararen Nafarroko Kontseilu horrek zurikeriarako balio izan duelako erraten alda? Ez, guk parte hartzen dugunok, benetan serio hartzen dugu. Haneko parte hartzen dut hor, gure bazkide, behatokiak parte hartzen du, sortzenek, aekakik, alegia, eta guk serio hartzen dugu parte. Eta karpenak egin ditu dugu. Ez da gizema atute dara malan ja Euskara Nafar Kontseiluan, eta egin diren aurkezpen guztietan, egin diren proposamen guztietan, ekarpenak egin ditugu. Azken finean, serio hartzen dugulako gure erantzukizuna. Guri eskatu digute, Nafarroko gobernuari, aholkuak emateko, alaxe egin dugu. Gero kontua da, aber horrek ze emaitza duen. Egun berean, Nafarroko Euskararen Kontseiluak adierazpen bat onartu zuen, ofizialtasunaren aldekoa. Kasu horretan, kontrako emaitza. Etzen esesko botorik izan. Gehienak baiezkoak eta abstentzioren bat. Eta hor, gobernua premiatu egiten da, ofizialtasunari, ateak ireki diezazkion. Jakinda, azkenean parlamentuari dagokiola legea aldatzea. Baina oso esan guratsua izan zen, nolakoak izan ziren bozketak, ezta? Dekretuaren egizunari aldeko botorik ez, Euskararen ofizialtasunaren adierazpenari kontrako botorik ez. Esan bezala bi aukera dago. Bat, hurrengoan izendatu zure sokakoak izango dien iritziak, eta beraz, lasaitasun oso jokatuko duzu. Bi, benetan modu gardenean jokatu eta erreparatu gizarteko eragileek, gizarteko adituek eta barrekoek egiten dizkizuten gomendioi. Paul, talde parlamentarioen artean, ze postura daude? Hau da, zeinek babesten dute lege hau, dekretu hau, eta zeinek aderazi dute beren oposizioa? Nidak idala, EH Bildu bai agertu du oposizioa, geroa bai ere kritiko agertzen da dekretuarekin, eta, UPN UPNek, ez dakit, seguramente bagian, are gutxiago nahiko luke Euskara ezagutza balatu. Hala ere, kontuan izan behar dugu, hau guztia, alegia, hizkuntzen kontua guztia, bere momentuan UPNek hasi zuela, alegia, UPN hasi zenean bere gutxiagotze instituzionala dinamika horrekin, orduan hasi zen halako gauzak egiten, ez? Ofizialak eta berezkoak ez den hizkuntza gehiago baloratzea, eta bar. Orduan guretzat tristea da, teorian, ez kontrako norantzan doala esaten duen gobernu batek, orain dela hainbat urte hizkuntza politika involutibo horiek abian jarri ziren hartutako neurria berrestea. Oso larria da. Azkenean, esan bezala, kontu batzuetan hainbat urte atzera egiten ari garelako. Eta horretaz gain, erraten zenuten zuek, hala ere, nolabait ere, oposizioa erakutsi duten alderdietan, ez dakit, pixket, ahuldadez edo egin dela oposizioi, hau da, gehiago eskatzen duzu ere alde horretatik ez? Gu konstiente gara, eta hori Euskara Nafar Kontseiluan alasa dirazi nuen beste gai batean, ni konstiente naz desadostasuna badaudela. Eta Euskararen gaian desadostasuna daudela alderdien artean. Ados. Kontua da, ea nonbait jarri behar den marra gorri bat. Hori, esan genuen,
Eta esaten jarraitzen dugu, alegia, adibide bat. Guk aldarrikatzen dugu Euskararen lege berri bat. Non, Euskara ofiziala izango den Nafarroa osoan, eta herritar guztiek berdintasunez hartuko dituen. Bueno, nik uler dezaken momentu zehatz batean, eta gaur dagoen aritmetikarekin, bueno, salako aldaketa bat eskatzea, niot alderdi politikoen negoziazioetan, bagian, bueno, horre gehiagizko izan daitekela, ez eta berez justizia hori den. Baina nik uste dut marragorri batzuk esartzeri badagoela. Eta ustez bat, hemen kokatzen da. Alegia, onartuko alda Nafarroan berezkoak ez diren hizkuntzei Euskadi baino garrantzia handiago ematea, baina ustez hori marragorri bat da. Eta desadostasunak egon arren, desadostasun horietan badago jartzerik marragorri bat. Beste gaietan egiten da. Jakinki, adibidez, Euskal lege berri bati dagokionez, hor zailagoa izango dela, hori gaur egun dagoen konposizio edo zaerarekin zailagoa da, halako zera bat presioa egitea. Bere garaian Mendigorriko ikasetxearekin izan zen bezala. Gure ustez hori bazan marragorri bat. Alegia, aur batzuei ukatzen zaiela euskaraz ikasteko eskubidea beraien herrian. Hori ere onartuko dugu, hori ere onartuko da. Ez. Nik uste dut, negoziazioak egite dituztenean, eta ulertuta, eta pragmatikoa izan da, Ni badakit, beste gai batzuetan, bueno, pues, osaera, alegia, zein duzula, ikuspegi, alderdien ikuspegiteke, baina guk horregatik ezan genuen hemen determinazio handiagoa egon behar zela, eta momentu baten agian beste gai batzuk blokeatu. Oinarrizko elementu ezari garelako, bere garaian, UPN-ek Euskaldunak sokoratzeko atutako neurri batzu ezari garelako, erabat injustuak direnak. Marragorria, beraz, Paulen aldarria, kontseiluak mai gainean jartzen duen iritzia edo bide horria, behintzat, zentzu pragmatiko batean. Eta Paul, bukatzeko, Euskararen bigarren plan estrategikoaren kontu ere egin dituzue hor adierazpen batzuk, zaren gai hori ere sintetizatzeko. Bai, Euskararen plan estrategikoa, bere momentuan Nafarroako gobernuak abian jarritako prozesu bat izan zen, hor ere ekarpenak egin genituen, ekarpen asko egin genituen, eremu guztietan egin genituen ekarpenak, hezkuntzan, ingurune digitalen, eremu sozioekonomikoa ekarpen asko eta landua. Egia da, aurreko abenduan pasatu zen Euskararen plan estrategikoa Nafarroako Euskararen Kontseilutik, aldeko bozka izan zuen, kontseilua austeritu egin zen, gure ustez planak ambiziozoagoa izan behar zuelako, ambizio gehiago behar zuen, guk uste dugu ekarpen ambiziozoa jarri genituen eta atzela kontuan hartu, baina oso argi genuen guk ez geniola bidea oztopatuko. Kontua da, oain bapatean desadostasuna dagoela horren inguruan ere bai. Eta orduan, PSN blokeatu du plan estrategikoa. Hauen arte zina da. Eta kasu horretan, Euskararen Nafar Kontseiluak aldeko iritzia eman zion planari, ezta? Orduan hemen zer gertatzen da. Hemen desadostasuna daudenean, desadostasun horiek beti garbitzen dira Euskaldunen aurka. Baina arte gobernuan Euskararen inguruan egon diren desadostasun guztietan Euskaldunak atera dira galtzaile. Guztietan. Hortaz, gure ustez ez du balio aitzaki hori erabiltzea behin eta berriro. Inoiz, desadostasun horiek Euskaldunon eskubideen alde jo beharko dute. Paul, zure iritziz, zergatik PSN-ek ari du egiten, kontsideratzen aldena Euskararen kontrako eraso hau? Interes partidistengatik, hemendik eta hilabete batzuetara, hauteskundeak izanen dira Nafarroan, eta PSN badaka bozka zati bat Nafarroako hegoaldean. Orduan horre irudikatu behar du, hor erreditua aparatzen dialako politikei. Tristea da herritarren eskubideekin jokatzea bozka edo boto batzuen truke, baina hori egiten ari da, eta iruditzen zaigu hemendik eta maiatzera, errenkadan etorriko direla halako erabakiak. Paul, hortzen zuen analisia, izanen dugu ere gehiago aurrerago jakiteko. Paul, atzen duzai galdetzea azkeneko gauzatxo bat?
dekretuaren kontua momentu honetan zertan gelditzen dauda, ezin dire orain. Azken zera bat behar du, beste halako organo batean behar du bere irizmena, eta ja horrekin gobernuak beharko luke zer egin. Alegia, entzundako irizmenak eta barrekoen ondorioz aldaketarik egin, edo bere horretan onartu gobernu batzordean. Ikusiko da, izango dugu aukera zurekin Paul berriz solasteko guzti horretaz. Gaurko hemen utziko dugu, mila esker Ondritz, beti bezala zure denbora guri eskaintziagatik. Plazera izan da. Hauxen izan da dena gaurkoz, astearte honetan magazinean, bihar ere hemen egonen gara, asteazkenean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.